1975, 6 inguruen, nik anaitze batekin gazte-gazte joan zen da Logroñora biherrien eskai olizkia. Eta han jaizetan etxe zen Zurrakapote etxe zen da. Zurrakapote zen da, edari behar da nazte bat, klarete, limoie, melokoteio da Jagon, da Licor 43, da, bueno, bero etxe bana, da hori fresko bat esan da. Arek ekarri ban hori ona, eta hor guk taberni bigendu norduen, da tabernin behien bodega modu egon zana, beko zimentazioan inguruen, akondizioneta gendun kanpoko erramak inibinitxe eta han mote gendu zorrako botie gratis. Da, boti ipintzen zen, bota bat ipintzen zen, diru ergentik emote ban, da, sobra paeta zen emote ergentik emote ban diruaz. Egoten zan jaietako egun guztietan? Egun guztietan. Hori egoten zan, egun guztietan etxezin orduan garrafoi egitxe ziren igual 10 edo 16 litrokoak. Horretan az ni foruko kuadrilek eta bai lantxobekoak eta bai musikekoak eta torte ziren da kuadrile osoak kriston barri egitxe bezen da oso ondo da beti hori gogoratzen benure, arratzun zen jogun da hori. Jakituen ja hori gogoratzen? Bai, horregaz, txizpia trapoko zura, edari gozoa zan, da ondo sartzen zan, da porroatik edaten zan, ganera, da zan, bueno, hemen... Eta bakarrik egoten zan? Amintxe bakarrik.